bukatzeko maiatzaren aurten ospatuko dugun maiatzaren lehena aipatu behar da zein den momentu honetan pairatzen ari garen egoera. Eta esan behar dugu egoera hau egoera jasanezina dela ekologikoki eta sozialki. Kapitalismoak planeta ustiatzen du eta langileak esplotatzen ditu. Eta ikusten ari gara zaintza lanak ez dituela aintzat hartzen eta ondorioz lan harremanen prekarizazio itxela ikusten ari garela. Horrekin batera ere aipatu behar da zerbitzu publikoak desegiten ari direla. Horregatik Lab Sindikatutik proposamen bat dugu, eta da maiatzaren lehenean aldarrikatuko dugun aldarrikapen nagusia. Banaketa hirukoitza. Guk esaten duguna da enplegua banatu behar dela, zaintza lanak banatu behar direla, baina horrekin batera ere Nafarroan sortzen den aberastasuna ere banatu egin behar dela. Horregatik Lab Sindikatutik oso argi dugu kapitalismoan langilok ez dugula etorkizunik bermatuta, eta horregatik beste eredu ekonomiko, sozial eta politiko batera urratsak eman behar ditugula langileon lan eta bizi baldintzak bermatzeko. Eta esan behar da Nafarroan 8 mobilizazio egingo ditugula, zentrala Iruñan izango da, 12etan plaza honetatik aterako dena, baina horrekin batera esan behar da herrialde osoan zehar mobilizazioak egingo ditugula, Azkoienen, Tuteran, Lizarran, Tafaian, Donesteben eta Altsasun. Eta horrekin batera Iruñan ere antolatuko dugu esparru sozial bat, Txoko Gorria deituko dena, Jarauta kalean, aldarrikapenetatik harago ere momentua konpartitzeko eta kohesioa bilatzeko.